Apa, Josebe. Arratsaldeon. Ongi etorri. Eskarrik asko. Arratsaldeon hori da. Aizu, Josebe, kirol kazetaritzara egokitutako galdera bat, zita, horrela, hasteko, zein da feminismoen inguruan momentu honetan gure minutua eta emaitza? Esango nuke gauza asko irabazten eta bidean eduki asko galtzen. Pentsa. Zuk baduzu gazteekin, belaunaldi berriekin eta gazteekin lotura estua duzu. Nola datoz? Eske, ondo, gu baino informazio gehiago dute, baina gauza batzuetan aurreratzen dugu eta beste batzuetan atzeratu egiten dugu. Lehen guk sare sozialak eta ez genituen erabiltzen. Orain jazarpenak adibidez sare sozialekin oso potenteak dira, edo irudi horiek ez dira kontrolatzen. Egia da, gazteak indartsu datozela, baina azkeneko urte hauek ere oso gogorrak izan dira beraientzako. Orduan, esango nuke beti bezala hobeto, hobeto gaude gauza batzuetan, baina tentu zibili behar garela, eta ez ditugu laztu behar. Eta azkeneko urte hauek gaztentzako oso gogorrak izan dira orokorrean. Beraz, eta gainera nik uste feminismoa ondo egiten diela, gaztei eta behar dutela, baina hortxe gaude, estereotipoak pilpilean daude, harreman toksikoan pilpilean daude, indarkeria matxista ere pilpilean dago, eta erreakzio matxista bat ere bizitzen ari dira. Orduan, gauza koktelera guzti horietan horretan murgildurik bizitzea, ez da erraxa. Eta gaur egun adibidez LGTBI gazteentzako ere eskolan egotea ez da erraxa. Lehen zaila zan, orain ere jarraitzen du naiz eta referentzia gehiago egon, naiz eta diskurtso gehiago egon, baina hala ere ez da erraxa. Josebe, zuk bihar zer egingo duzu? Ospatu, ala aldarrikatu, ala biak? Lan egingo dut eta ospatu eta aldarrikatu. Beti egin dut ospatu eta alderrikatu, esaten zuten ezin bada dantza egin hau ez da nire iraultza, eta hori oso importantea iruditzen zait, eta irudi horiek ikusita ez da kaleak hartzea kriston potentzia eta indarra ematen du, jabekuntza ematen digu, eta ospatu behar dugu, baina naztu gabe borrokan gaudela eta jarraitzen dugula borrokan. Josebe, esate baterako, zer dugu ospatzeko? Ospatzeko beti aurrera pausoak ospatu behar dira. Hau da, momentu honetan, ez bakarrik Euskal Herrian, estatu mailan feminismoa indar bat da, eta hori ezin da ukatu. Lehen ez geuden agenda hegemonikoetan orain gauden bezala. Orduan hori ospatu behar da. Feminismoak proposatzen dituen gaiak gaur egun garrantzi asko dakate. Emakume pilo bat identifikatzen dira feminismoarekin. Nire garaian ni gaztean nintzanean, esatea feminista zinala zan, ez dakit ez, Bin Ladenen aldekoa zinala esatea bezalakoa edo, bazirudien, eta orain ja ez daka kutsu hori, eta begira zenbat emakume kalean, hori beti ospatu egin behar da. Baina, beti bezala, aurrera pausoak ematen direnean, gero erreakzioak daude, eta ezin dugu ahaztu, estatu mailan adibidez, komunidade batzuetan ematen ari dan atzera pausua, esate baterako Murtzian, Andaluzian, eta ultraeskuindarrak hortxe ditugula, eta jomugan feministak gaudela, Andaluzian berdintasunean ibiltzen diran formatzaileak, eta eskoletan ibiltzen zan jendea eta feminista, zerrenda beltzetan sartuak daude. Murtzian pentsa, hizkuntza sexista kriminalizatua dago erakunde barruetan, oso arraroa da gertatzen ari dena. Horregatik esaten dut aurrera pausu itzelak ematen ditugula, baina kontuz, atzera pausuak ere eman daitezke. Beraz, zu bihar zer daukazu aldarrikatzeko edo zer aldarrikatuko duzu? Nik aldarrikatzeko esango nuke feminismoak beti aldarrikatu dena izan da mundu justuago bat, eta oprimituak dauden gorputzen eskubideak aldarrikatzea eta begiratzea, Ni ez naiz emakumeentzako bakarrik egindako feminismo horretako bat, baizik eta begiratzen ditut eta gainera intersekzionalizate batetikan beste gatazka batzuk, klasea, arrazakeria, ez dakit transexualitatea, mila gai, txartatzen direnak eta iruditzen zait feminismoa kriston aterkia eman digula opresio ezberdinak ulertzeko, eta importantea dela hortikan jarraitzea. Josebe, zuk bihar zehazki, zertan hartuko duzu parte? Baduzue egitarau zehatzik?
Bai, bueno, a ber, nila daramat pare bat urte edo, eta gainera eskertzen dut, ez nagoela antolakuntzetan. Orduan, lasaitu hartu dut, eta niretzako suerte bada joatea eta dena egina egotea, ez? Eta manifestaziora joango nahi, seguraski bihar klasean klase berezia eskatuko didatela eta nire gaitegia aparkatu egingo dudala eta seguraski gaiari kaina sartuko diodala, baina ez dakitez, martxoak 8 oso egun polita da, baina nik egunero egiten dut borroka, ez bereziki egun batean, eta hau beti esaten da, ez? Badirudi gai hauetaz martxoak 8an gogoratzen garela, egia da geroz eta gehiago gure agendan dagoela, baina urteko egun guztietan borroka honetan gaude, ez? Eta ez da bakarrik egun bateko gauza bat. Josebe, urteko egun guztietan, eta urte luze askotan. Nizu aspalditik eta zu Bin Laden aipatu duzu, baina horrela ezagutu zaitut, eta urtea badira, eta esan duzu urtero, eta egun osoan, egun bagoitzean da, nekerik ez duzu sentitzen? Sentitu izan dut marmotaren egunaren efektu hori, ez? Batzutan asamblearetan egoten zarenean eta gainera hori, ez? Agenda hau bete egin behar da, ez? Martxoak 8an adibidez greba antolatzeko kriston lana egin genuen. Eta galdera askotan da, martxoak 8irako hainbeste lan egin behar da, ala beste egunetan lan ere egin behar da. Agenda dibertsifikatu egin behar da, adibidez orain pandemia garai honetan eta gerra garai honetan, nik uste oso importantea dela feminismoak betidanik errebindikatu duen zaintza hori errebindikatzea. Baina bai, neketsua da, hainbeste urteia, nik uste 25 urteia militantzian. Errez esaten da, Zenbat urtekin hasi zinen ba? 18 urtekin edo horrela, ez? Eta hainbeste urte lanean, batzutan bai, ez? Eta hainbeste garaian nahi gogoratzen dut Gallardonen legearekin abortua berriro ilegalizatu nahi zenean, ez? Eta sentsazio hori de ez bakarrik aurrera, atzera, ez? Eskubide asko borrokatu dituzu eta berriro galdu egin daitezke, ez? Eta marmotaren eguna, beti gauza berdinak eskatzen, ez? Indarkeria matxistarekin, ez? Osea, 25 urte daramasunean indarkeria matxista pentsatzen eta lantzen, gaur egun gauza batzuk ikusten ditut eta ezin dut ulertu nola oraindikan jarraitzen dugun horrez. Baina bai, luzea eginda eta baita ere polita, oso ondo pasatu izan dugu borrokan. Bueno, zu ondo pasatzen ikusi zaitut beste toki batzutan, baina zurek esan duzu ospatu eta borrokatu eta behar bada borrokatzeko motiborik ez dagoen, baina nik zure irudian zuk ospatzea hartu duzu borrokaren parte bezala iruditzen zaite. Ospatzeak ere adore edo kemena edo elkartasuna ematen duela edo niri hori iruditzen zaite. Zainbeste toki ezberdinetan ikusi zaitut. Euskal Herrian borroka ulertzeko modua azkeneko urte hauetan nik uste aldatu egin dela eta hori osasuntsua dela. Izan dugu adibidez Euskal Herrian militantzia oso sakrifikatu bat, oso gogorra. Nun plazerra bera kanpoan utzi behartzen, ez? Eta feminismoak guri gutxienez eskaintzen ziguna zen, gorputza erdigunean jarri, guk egiten genituen manifestazioetan horrelako performanceak eta ez gainera urte askotan egin genituen, eta gorputza erdigunean jartzea eta beste bide batzuk erabiltzea adibidez performancea edo alaitasuna momentu batean, beste batzuetan performancea gogorra izan daiteke, ez? Baina bai da, plazerra eta borroka uztartzea. Badirudi gainera iraultza egiten ari zarenean 25 urte, denbora guztian sakrifikziotik begiratzen baduzu, zure bizitza bera sakrifikatzen duzu. Orduan nik uste errebindikatu behar dela alaitasun hori, eta bai feminismoak eta baita ere LGTBIQ komunitateak hori oso ondo uztartu du, ez? Borroka, baina baita ere plazerra. Eta adibidez ez dakit, orain dela 70. hamarkada horretan bukaeran feministak kalera ateratzen zirenean, lesbianak kalera ateratzen zirenean, gorputza arriskuan jartzen zuten, ez? Baina hala ere, umorea, hala ere, kolorea eta gorputza jartzeko modu berezi hori, nik uste oso altxor bat dela. Eta plazerra eta borroka uztartzea importantea dela, ez? Gerra den logika horretan sartu beharrean,
borrokak beste modu batean, ez? Gatazkak beste modu batean konpontzea ere importantea da. Eta mugimendu feminista da mugimendu pazifista bat, printzipioz, ez duena indarkeria kalean jarri nahi, eta nik uste horrek baduela potentzialidade polit bat.